daramatzadan urte gehienetan, euskeraz eskatu duenik, ia ez dagoela. Orduan, gure teoria da, euskaldunek ez dugu delinkitzen, eta hori ez da egia. Hori batek esan duen Jose General Raitzek, euskaldunek ez dago delitu egiten. Edo jendea atxilotua benen, edo beharrean dagoenean, ahaztu egiten du euskalduna dana, edo euskalduna izan da eta pentsatzen du puf. Ulertzezu, hori beste gai bada. Gela. Hotza, gogorra... Batzutan gelare hori izan daiteke zure Coca-Cola edo kubata goxatzeko ez. Igual ere hori bai, baina normalean kolkotik sartzen den gela hori. Hotza eta gogorrak direlako normalean gehienetan. Lankideon bat daukadana. Leku triste bat. Normalean tristeak dira. Normalean tristeak dira, bai. Ez dakit exactamente nola zen definizioa Sarrin handiak eman zuena, baina askotan jendeak uste duen bezala egia da mertzenarioa izatearekin lotuta dagoela, zehazke binean zenbat diru hau defendatuko dut eta kontrako baldin bada ere bai, baina nik uste oraindik ere badagoela abokatutzan, nolabaiteko bihotz txo bat. Garai baino penak abokatutzan. Lortu dira gauza batzuk, nerea personala kasu batzutan bai, bestatutan ez, hori ere, nik uste bet ere abokatuek askotan epaitegitatik pasagabe ere, eta gero pasata ere, baina garaipenak lortu ditzaketela, gertatzen dela, jendeari gertatzen zaio eta hau pixar luzatzen da, baina labur esango dut, bere kasu batekin datorrenean, bero dator. Eta gero justiziaren administrazioaren luzapen horrek dakarkio nekea, nazka, ostea, eta klaro, orduan normalean etortzen da, minuta pasatzea eta zen du. Nola, hau honengatik, orduan ez dakit, asko, ez dakit, diru beltzan pagatuta ere nik bar zenaz, baina egune ontako dalako nik ez nuke defendatuko. Luis izena du nik bezala, bar zenaz eta kriston txisteak india, baina hori ez nuke defendatuko txorizo galanta dalako, baina beste asko ere bada, noski. Bai, giza eskubide, edo euskeraren kontra, edo ezakit zeraren kontra indako batzuk ezingo nituzke defendatu, baina luze litzateke igual esplika.